zer nolako zubiak eta bideak egin behar dira eremu administratiboetan ehun sozioekonomikoak Euskal Herria gero eta trionkoago mamitu dezan. Beraz, ematen zaio protagonismoan neurri handi batean galderan bertan da planteamentuan eremu administratiboari. Horra, nik egiten dudana da nire tesiarekin da nire gaur azalduko duenarekin zalantzan jarri galdera bera. Ea hori dan enfoke egokien. Ea ikuspegi administratibotik egin behar dugun benetan martxan jarriko dugun dinamika bat helburu hau, alegia, Euskal Herria geroz eta trinkoagoa mamitzeko lan horretan. Hori da nik zalantzan jartzen dudan printzipioa eta estrategia. Gero, diagnostiko horretan hainbat eragile definitu ditut, eta eragile horiek dantzan daude eta elkarlotua guztiz. Eta horren diagnostikoaren parte oso importante bat definitzen du. Alde batetik daude alderdi politikoak, alderdi politiko abertzaleak, abertzaletasuna euren artean dauden diferentziekin, eta gero abertzaletasun eta ez abertzale, nolabait aipatzearen nazionalistak izango direlako, batzutan imperialistak, baina ez da euskal abertzaleak, beraz, abertzale eta abertzale arteko diferentzia. Bigarren atal bat erakunde publikoena, hirugarrena erakunde sozioekonomikoena, enpresari elkarteak adibidez edo sindikatuak, eta laugarren zati bat, arlo bat gizartea. Agian horren beste egituratua ez dagoen gizartea. Beraz, lau eragile nagusi horiek daude jokuan, dantzan, eta analisi bat edo egoera bat dakarte, eta egoera horretan nik ikuste ditut oztopo batzuk. Euren eragile guzti horien interakzio horrek sortzen dituen oztopo nagusiak, eta horiek aipatuko ditut labur-labur. Lehenengoa, esango nuke arlo politikoan, abertzaleon arteko elkarlanaren egoera kaskarra momentu honetan. 2000 urtetik onuntza, Lizarra Garaziko suetena, bertan bera 2001an lehenengo hilabetetan etorri izan, eta horrek, niko gogoan daukat, nola ekarri zuen garai hartan Lizarra Garazi gertutik jarraitzen genuen, eta bere dinamika guzti horretan gertutik jarraitzen genuen guzti horientzak etorri izan, ikaragarrizko estakazoak, ekiston makilkada, ez? Horrek, eten egin zuen, orain arte, ordu arte, abertzalen artean sortu zen elkarlan oso nire ustez behintzat, oso emankorra eta frutu ekarri zituen. Beste adibidez, udalbiltza bera. Udalbiltza Lizarra Garaziren seme alaba da, esan dezagun, eta garai arte 2000 urtetik aurrera etorri izan zatiketa. Bi zati egin ziren udalbiltzatik, eta egia esan hasierako proiektua elkarrekin bi tradizio abertzale nagusiak tajutu genuela, baina 2000ko urtetik aurrera hori eten egin zen. Gero etorri izan gainera 2003an Garzonen ez dakit nola esan ez, aldrebeskeria edo izugarrikeria, eta zorionez 2000ko lehenengo egunetan etorri izan, 2011ko lehenengo egunetan etorri izan absoluzioa, baina edozen kasutan horrek ere eragin handia eduki du dinamika guzti horretan. Baina nire tesia da momentu honetan abertzalen arteko elkarlana egoera kaskarrean dagoela eta horrek eragiten diola arlo honi. Bigarrena, badago, eta segurunez hori, ez dakit urrek eta patxik hobeto definitual izango dute, baina nik ikusten dudana da, eta gian provokatzaile izan baranez, baina hor badagoela abertzaletasunaren agenda ezkutuaren beldurra eratzen duen eragile frango, eta beraz, horrek ere eragiten diola elkarlanari. Eta nazio, esateko, lehenago aipatu dugun nazioaren Euskal Herriaren gerozta trinkotze horretan, mamu bat dago hor, abertzaletasunaren agenda ezkutua, eta bai Nafarroan da bai eparaldean horrek funtzionatu egiten du. Eta batzu gainera horte bizi dira. Agenda ezkutu hori pizten eta plazaratzen. Eta horrek eragin zuzena edukitu adibidez, Nafarroa dakizuen bezala, eta oso momentu enten gainera bete-betean da hori martxan, Akitania eta Euskadi, euro-regi hori, euro-eskualde hori, gauzatzea dago egun hauetan. Nik uste falta zailara bakarrik bi lehendakariei,
kontzeptu hori erabil daiteken Akitaneakoekin, baina bi arduradun nagusien sinadura, baina estaduen baimena ja martxan dago, eta beraz, falta zaiena da azkeneko protokolo hori betetzea, beraz, hor, erkidego autonomoa eta Akitania daude, euroerregio hori osatuko dutenak, eta Nafarroak uko egin dio hor parte hartzeari. Aukera bat zegoen, gonbidapen izan duten, Nafarroko gobernukoek, eta uko egin diote. Beraz, hor ikusten dena da, badagoela, apropos, horrelako dinamikei IES egiteko determinazio bat, eta hori dela, lehenago aipatu dudan, bildur horren, agenda ezkutu horren, asimilazio baten bildurra. Gero, esango nuke, arlo instituzionalean, arlo politiko aipatu dut, arlo instituzional dagoela inertzia bat. Eta inertzia horrek daukala oinarrian erakunde publikoen arteko, soilik euren arteko elkarlanaren inertzia. Dinamika desente itxiak. Eta nik esango nuke, maila asko daudela, erakunden arteko elkarlan hori gauzatzeko, maila asko, maila gehiegi agian. Agian askotxo ez dute dauden, gauza honerako. Aipatze harren izango daiteke garrantzitsuenak bidasoa txingo du partzuergoa, nun partzuergo horretan, kontsortzio horretan elkarlanean dauden Irun, Hondarribia eta Hendaia, horrek agenda propioa desente indartsoa dauka. Besteak beste, batzuk aipatzen dihoa, baina maila izango litzateke udal mailakoa. Bigarrena izango litzateke lurralde mailakoa, kasu honetan Euroliria agentzia, eta horrek nola jartzen dituen elkarlanean BAB, Aldundia, Donostiako udala, ja, pixkat erakunde koskorragoak, handixeagoak. Gero dago, lehenago aipatu dudan hori, euroerregio hori, laster sortuko dena, Akitania eta erkidego autonomoen artean, eta laugarren izango litzateke Pirinioetako lan elkarte hori. Eta hor, Pirinioetako, bi aldetako, egitura administrazio guztiek parte hartzen dute. Beraz, ikusten duzuen bezala, kasu honetan, aipatu ditu lau maila, eta beraz horra sortzen du, konfusio bat eta nahasmen bat arlo instituzionalen, da gero euren artean gaina. Erakunde antzekoak euren artean elkarlanean, kanpora izten gabez. Eta gero hirugarren atala, izango litzateke arlo sozioekonomikoa, eta hor, ikuste ditut zenbait oztopo. Besteak beste adibidez, enpresari elkarteen ikuspeditik, enpresaren arduraduren ikuspeditik, hor egon daiteke identifikazio politikoarekin bildur bat. Nola edoala zenbait dinamika martxan jarri ezkero, abertzaleekin identifikatuko te dituzten. Hori ere, nik uste dut maigaineratu behar den errealitate badala. Hor, nola edoala, Euskal Herriko lurralde diferenten arteko elkarlan horrek, nola esateko daukala baitari identifikatzen dela elkarlan horren beharra abertzaletasunaren agendarekin. Eta hor, identifikazio horrek sortzen duela baitare, agenda usatu egiten duela, eta kasu hortan, enpresari elkarteen ikuspeditik hori horra daiteke arrazo bezala. Gero, martxan jarri nahi dugu, eta hor daukagu, azkenean hau elkarlan dinamika bada. Eta elkarlanak ezinbestekoa du konfiantza. Ezinbestekoa da konfiantza egotea. Lehenago aipatu dut. Lizarra Garaziko dinamika hori martxan jarri zen, garai hartan, suotenaren ondorioz batez ere, konfiantza bat egon zelako. Konfiantza politiko bat, eta horrek ekarri zuen elkarlan bat. Kasu honetan, arlo sozioekonomikoan, nik nire tesea, eta bate beste mindua sentitzuko da, baina nik esaten dudana da, sindikatua abertzalen nagusien prozedura konfrontazio dela. Eta konfrontazioak ekartzen duena da, elkarlanerako konfiantzarik ez da. Ez da konfiantzarik, baldin eta zure jarrera balima da, konfrontazioa mantentzea etenik gabe. Beraz, hor ikusten dut, dinamika zailtasun bat. Nola martxan jarri konfiantza eta horrek elkarlana ekarriko du, baldin eta aurretik konfrontazioko estrategia balima dukozu. Eta iruditzen zait, elkarlan hori jarri behar dela eragile guztien artean martxan. Bestela, antzua izango dela. Beraz horre, oztopo bat ikusten dut. Ikusten duzue, hori izango ez pixkan nire analizia, gordin txamarra, nire ustez bintzat. Eta orduan, hortik aurrera, nik egingo nuke baita ere, ze proposamen jartzen duda mai gainean, baina ez proposamen miragarri bat, ez milagro bat edo mirari bat, baizik, ze bide has gaitezken jorratzen, pixkanaka orain arteko oztopo guztiek ganditzeko. Lehenengoa,
nik uste dut galdera hasieran egin dudana berdina dela. Erakunde publikoen estrategia hotz batekin konponduko du guzti hau? Nire ustez ez. Ez da hori bide bakarra, eta ez diruditzen momentu honetan desblokeatzeko egoera desblokeatzeko estrategiarik egokiena denik. Nik esango nuke lehenengo gozen barra daukaguna da, aipatu ditudan mesfidantza guzti horiek gainditu, eta gainditzen hasi. Eta hasi etxetik, abertzatasunaren ikuspegitik, momentu honetan bizi dugu, eta aurkezpenean aipatzen zan, ez? Garai politiko berri bat, eta nik uste dut, garai politiko hori probestu behar dugula, gure artean ditugun deskonfiantza edo mesfidantza guzti horiek gainditzen hasteko. Hori, gauzatzen den bitartean, edo einean, erraztu egingo da, adibidez, denago aipatu duen hori, oztopo hori gainditzeko bidea, ez? Eta gero, lehenengo mirari hori, ez, alegia, erakunde publikoen menpekotasun hori gainditzeko ezinbestekoa dugu gizartea bera inplikatzea. Eta hortarako bide berriak, lehenago Juan Carlos aipatzen zuenez, bide berri batzuk maigaineratu behar dauzkagula, edo ensaiatu behar dauzkagula, bide berri horiek nire ustez ez datoz kasu honetan erakundeen elkarlanaren inflazio hori geroz eta gehiago puztetik, baizik eta bide berriak etorri beharko liretekela gizartearen implikaziotik. Eta nola implikatu gizartea? Aipatu ditu dut, enpresen arteko kolaborazioa garbi dago, lanbide heziketa zentruak, unibertsitateak, hezkuntza munduak ere implikazio hori lortu behar dauka. Bagaude, nik ez dautzetut esperientzia batzuk, hor ikasleak trukatze esperientzia batzuk egon dira, eta nik uste dut hor elizatek zerotik abiatuko esperientzia guzti hori, nik uste dut hor azkenean galderan, hasierako galdera horretan egin beharra egiten zen planteamentua egin beharra daukagula, eta da egun sozioekonomikoa trinkotzeko agenda hori gure egunerokotasunean sartu beharra daukagula. Hori izango litzateke tesi nagusia. Beraz, hori egiteko, gizartea inplikatzeko zer egin. Nik hartzen dut mahai gainean beste esperientzi bat, eta batzuntzako provokatzaile samarra izango dela baita ere, baina guk saiatu gara enfoke instituzional huts hori, publiko huts hori gainditzen, Gipuzkoan azkeneko 4 urteetan, aurreko legealdian, eta horrek eduki duen estrategia nagusia izan da kolaborazio publiko-pribatua. Eta hor, eginda kolaborazio publiko-pribatu hori estrukturatu, talde konkretu batean, adibidez, Gipuzko aurrera martxan jarri dugu, baina hori ejemplu bezala jartzen du, baina eredugarria izan dadin, baina ez hori bera egitea proposatzen dudalako, baizik. Dagoeneko realitate bat martxan jarri zelako, eta horrek ekarri zuelako inflazio edo gehiagizko publikoaren protagonismo hori gainditzeko bide berri bat. Eta gainera egintzan modu estrukturatuan. Taldeak jarri ziren martxan, arlo publikoa eta arlo pribatua elkarlanen jarri ziren, ziurrenik bere mugaz zituen, mundu sindikalak ez zuen presentzia handirik izan, unibertsitateak ez zuten presentzia handirik izan, autokritikarako bidea handia dago. Baina gutxienez, lan estrukturatu bat eta egitura estrukturatua martxan jarri zen, bide berri bat lan bati aurre egiteko. Eta nik uste dut, ideia bezala, eta proposamen bezala, nik uste dut importante izango litzatekeela arlo publiko eta pribatua elkarlanean ipintzea. Ikuspegi nazionaletik, alegia, lurralde diferenten arteko eragile diferenteak publikoak eta pribatuak elkarlanean jartzea, agenda hori martxan jartzeko. Eginda, Gipuzkoan kasu honetan, zergatik ez Euskal Herri osoan. Ideia bezala. Eta nik uste dut horrek lagunduko lukela, alde batetik pixka bat lehioak eta ateak zabaltzen eta arnaz pixka hartzen eta oxigenatzen pixka daukagun orain arteko inertzia eta dinamika, jende berria sartu agenda horretan eta protagonismoa eman. Gizarteari, gizarte eragilei. Horrek nik uste dut, ekarriko lukela bide berri bat eta ekarriko lukela gaur egun daukagun egoera desente usteldu honi, emun galioke perspektiba berri bat.